Ama ohe buruan kokatua, eskolarako deitzen zionean bezala, leunki hasieran, tira, gozaria prest daukazu, baina gero eta ozenago, eta azerre bizian azkenerako, tapakia kentzen zizkion arte. Amatxorekin egiten duzu amets, beraz. Baina etzen ironiaz konturatu, edo etzuen konturatu nahi izan. Baietz erantzun zion, zehaztasun gehiago eskatzen zuela uste izan balu bezala. Ama ohe buruan zegoela, eskuak gerrian, behin eta berriz zentzurik gabeko agindura errepikatuz. Dena prest dago, esaten zion, zerraldoa erosia, apaisa deitua, eskela jarria, eta orain hil egin behar duzu derrigorrez. Leiotik itzuli zen kasu egiten ote zion egiaztatzeko. Konturatzen al zen, berak gaztegia zela eta etzuela hil nahi erantzuten zioenean, amak berekoitzat tratatzen zuela, bere buruaz besterik ez arduratzea aurpegiratzen zion zitalki. Ziztrinez bestelakoa, esan ohi zuen. Ziztrinez bestelakoa, ze inporta zaizu zuri nire nahigabea. Astu alzaizu zaren guztia niri, nire sufrimenduari zor diozula. Eta zapi zuria eskuartean bihurritu ondoren, jertze beltzaren mangabarnean gordetzeko keinu hura. Nola kesa zitekeen esaten zion, zapia eskuartean bihurrituz, berriz ere gaztea zela eta etzuela hil nahi erantzuten ausartu zenean. Jende asko ikusire zegoela bera, oinazez, oiuka, jaingoikoari eraman zezala erregutzen, eta ea zertaz kejatzen zen, ark borondate mugagabez oinazerik gabeko heriotza eskaintzen bazion.